Ze gertatzen da, gizonezkoek gauza bat esate dute eta emakumezkoek beste bat, etxeko politikari buruzari gara. Hala da, bai, ze galdetu ezkero, kontentu altzaude zure bikotekideak etxean egiten dituen lanekin, edo ondo egiten aldu egin behar duena, etxeko lanak alegia zure bikotekideak asko aldatzen da erantzuna. Eustatek egin du galdeketa hori eta emaitzak atera dituzte, eta kontatu egingo dizkizuegu, eta gero gaina mailan zuekin, honen guztiari buruz ere hitz egin nahi dugu. Begira, emakume okupatuen, alegia, etxetik kanpora ere lan egiten duten emakumeen 6tik batek erantzun du, ez dagoela bat ere gustura etxean batira daukanarekin, edo, bueno, behintzat bikotekideak etxean egiten duenarekin. Alegia, 6tik batek, 6 emakumezkotik batek, ez dagoela gustora. Ja. Gizonezkoak berriz, 73%ak dio baietz. Bai. Gustora dagoela. Ja. Bai, ez dakit maikoak. Hombre, azteko ikusten Hombre, da... ondo hasi gara, aldalu, hombre, eta niri begiratuz, ja, zer, azteko zer. Azteko humorearekin azteko ikusten da gizonezkoen satisfazio maila handiagoa dela, ez? Edo exigentzia gutxiago, edo satisfazioa handiagoa ez dakigu zer den. Gero ikusi beharko litzateke zergatik dan hori, ja kalitatean sartu beharko genuke. Eta gero ikusi beharko genuke baita emakumeak baote dakien delegatzen eta gizonak edo nahi dugun beste gauzak egitea guk egingo genuken bezala. Galdera asko Arantxak. Bai, lehen da biziko zerak. Irolanda luze, ze percepzio daukak? Ez diate zuen etxeko berri galdetuko, zuzenean, baina kontatzen badidak, estimatuko nikek. Bai, kontakut. Bai, etxeko lanak, jauzek, hogeko lanak, eskatzeko lanak, da beste lan batzuk. Ni hogeko lanei buruz gero hitz egingo dira, iruditzen bat. Gero bikote trukaketari buruz hitz egin behar dugulako, izan ere festa oso berezi antolatu behar dute Donostian, eta guri egia esan atentzioa eman digu, eta horri heldu behar digu. Baina hogeko lanei buruz ez gaituko orainari, ze satisfazio eta kalitatea aldalurrek aipatzen zituen neurrian, hogeko lanei buruz ere izan zitekek, baina orain etxeko lanei buruz ari gaituk. Bueno, sukaldekuek eta ostantzekuek, ez da? Ja. Bai, bueno, bihar txarra da, lan txarra da, eta neuri bintxet etxata guztetan eikie, baina egin bihar izeten dut. Oin, azpimarratzeko da zelan bikote askok lana etxetik kanpora lehen hau gizonezko bakarrik egiteaben, normalez. Baina gero, bikoteak barneratu dabe, gizarte honetan, bilekin bidabila etxetik kanpora lana, bakotxak bere soldata ekarrite, hori dala onena. Baina hori etxeko lanak, hori etxetik kanpoko lanetan, baina etxeko lanetan, hori barneratzie, etxeko lana, bizen artienen bidiezela, hori gizonezkoak egizan da ez dugu barneratu. Hori holantxea, neure ustez. Dana dala, hau txosten hau, nik gaur lau egunkari hartuaz, eta ikusi deixuen zelako importantzi dauken, lauretatik batepestakar lehengo korrealdia. Batepes, lau hartuaz, da batepestakar txosten hau. Eta lautik, barrukaldeko horrixetan, lautik bi bakarrek dakartie txosten hau. Eta oso gutxi. Eta lau egunkarizen zuzendarizek, lauretiek gizonezkoek. Nahiko esan du. Horregin ja, dendera esan duk. Hala ere, ez diak ire etxeko berri eman. Alegia... Ez zaiola gustatzen. Kitxo, ja, nahiko erantzun duk. Nire esan joat, behitu, gaur etorren azona, etxien hautzek endute. Arainun, aspiradoria. Da gaur hautzek entzen ibilino, ta. Baina Andreek derrigortute, Ja, Andreak derrigortu hau. Borondatez ez lizuke atera, Ez, zeni hautz pizkatetik eta ondo bizinen, Hori da. Ez que nire Andrie... maniática de la limpieza. Hori izaten da beste bat, ezta? Eze pertzepzio daukagun batzuek eta besteek, ez? Alegia, ja. Lana egiteko aurrena lana ikusi egin berri izatea, ez? Askotan ez dugu ikusten lan hori dagoenik, orduan. La Espada, zu unibertsitate gizona zara, beraz, persona pentsatzekoa da modernoa eta etorkizunera begira dagoena, eta etxeko lanak ondo beteko dituzuna, seguru? Bueno, karga hori kentzea ja zaila dekot. Ja. Baina kendu ingo dut. Ez,
betidanik etxean beti izan gara holan denok, lau seme alaba izan gara, lau anai arreba gara, eta beti parte hartu izan dugu etxeko lanetan. Hori amari zor diogu, agian aite izan ez dugulako, baina ama zegoen, eta ama horretan aginlari bikaina izan da, eta orduan etxeko lan guztiak geuk egin behar genituen. Beraz, ondo azitan ator zentzu horretan, ezta? Eta gehitu behar dugu kontu bat, eta da percepzioa. Percepzioak importanteak dira. Hau da, garbi zer dagoen, garbi zer ez dagoen, megatxukun zer den etxe bat uztea, edo niretzat nahiko, niretzat balekoa den garbitasun kontu bat ere, hori izaten da gatazkatsua bikoteen artean, ez? Hau da, niretzat irok esan bezala, ez? Nahikoa, pues ondo dago, hauts pixka batekin, edo zer pasatzen, hori dela eta zinera ez gara joango? Goazen zinera eta gero ikusiko dugu, eta gerokoa, gero ez zine, ez aparkatu ez hautsa, ez aspiragailu zein ez. Baina edozelan ere parte hartzekotan eta egitekotan, biok biotara, biok elkarrekin eta 150. 150? Erdi bana egiten duzuen? Bai ba, beharko. Eta zure bikotekideari galdetuko banio, erantzun bera emango lidake, edo esango luke. Berak, bai. Nik uste du baiet. Fabian telebizioan gauzak esaten. Nik uste du baiet. Baietzean nago. Ea gure ingeniari gazteak ze pentsatzen duen, ingeniariek etorkizuna prestatzen dute. Balerdi jauna? Hainbeste erako da, baina... Nik uste, hemen generazio kontu bat ere badagoela, ez? Belaunaldi kontu bat. Nire gurasoen generazioan izango zala lehenengo emakumiak nire amaren kasuan bezala, etxetik kanpo ere lan egiten zuela. Eta generazio horrek asumitu zuen, etxeko lan horrek teoria, bai, banatu behar zela berdin, kanpokoa eta barrukoa. Praktikara pasatzerako garaian, nik uste pixkat gure belaunaldiak ehala hori benetan praktikan jarri behar dugunak, ez? Hala iruditzen zain niri. Modu guztietara, gutxienez eustateko datoa, gutxienez ateatzea, eta nik uste, hau ere badela etorkizuna begira, aldaketa datorren seinalez, neurtzen den guztia, hobetu daiteke, eta gauza lehen etzian neurtzen azten dira, pixkak udakagu hartu hori ez, horri buelta emateko. Baina txostenak dino, oindala laurteko txostena eta oingube, ez dala mejora bezala. Hau epe luzerako kontua da, eta la urte barru zure eskiretzak gehiagik aldatuko, ia 20 urte barru, aldatu beharko litzateke bintzat. Datu gehiago behira ditzagun, Ursula Favorez. Bai, ze etxeko lanen banaketa horretan lan ordu kopuruari ere begiratu behar zaio, ze horre aldea haundia delako. Entzun edo ikusi, gizonezkoen 90%ek 2 ordu baino gutxiago pasatzen dituzte egunean, etxean egin behar diren lan horiek egiten. Eta emakumezkoak badira 30%, 3 ordu baino gehiago pasatzen dituztenak etxean lanean. Eta hori, beti ari gara ere, kanpoko lanak egin ondoren, gero etxekoak egin behar direnean. Eta gero noski, emaitza aurretik ikusi dugun emaitza behar bada honen segidakoa izan daiteke, alegia batzuk hain gutxi eta besteak hainbeste, edo azkarregiak dira, edo ez dute golpez horriri jotzen, ez dakiz irakurketa egiten duzuen zuen. Datu horiek dramatikoak dira, baina egiten izandako emaitzak dira bikote guztien artean, edo bakarrik biak kanpoan lanean baldin hori da, ari gara beti ere... Orduan egoera oso latza iruditzen zait, hau da, emakumearen kontrakoa, emakumearen kaltetan doa lan egitearena, ez? Etxeko lana ezin da izan lanaren. Nik uste dut, oraindik kontzeptu hori gizonak lagundu iten du oso barneratuta dagoela. Gizonak ez du lagundu behar, egin behar da lana partekatu, ez, denon artean. Eta oraindik ematen du, askok esango dute, nik 3 ordu sartzen ditut, berak 2 ordu sartzitu, jose txintxo, ez da? 2 ordu sartzizkit, bestek bat edo batez. Dizkit, baina ez da dizkit, ez? Eta gainera hori dizkit. Ez dut imaginatzen egin Holanda duze, 3 ordu zautsak entzen, sentitzen dut esatea, baina... Zenba denbora pasa duzu hautsak entzen, Iro? Gaur bertan, zeba pasada. Gauza bada, kentzea. Hemen pixka bat pasako dut, baina beste gauza bada, ongi... 2 ordu bete. Da geletan ez uste sartzeko. Salie eta pasilloak eta... 3 ordu lauren injuaz. Ez tezu asko produzitzen? Bakizu zenbatek gauza deuen kenduen bidiarek eta gero paseu eta parri del pini eta... Errazten arabera izango da, bai. Asko iritu zen. Dana, horre txosten horrek, gero hor tartin dugu amama, zarritzen. Beste emakumezko bat. Bai, datu asko ematen ditu txostenak egia esan. Emakumezko, amama, izkerrak leku askotan, amamai, da itxetxeit, hor dugu,
automatik. Ja. Oingo umiek zeintzeko eta ze haititek eta mamak hauren semiekin. Ezabien hain, oin jobankein egiten dabiz. Da, Eta hau da beste kontu bat. Bai, hori, beste datu bat, ez? Bai, zaintzaren inguruko egia da Irok arrazoi du, eta txostenean horri buruz ere hitz egiten dute, alegia, ordaindu gabeko zenbat familiakidek zaintzen dituzten haur txikiak eta gainerakoak, baina guk beste kontu batekin geratu gara. Alegia, zaintza horretan bai etxeko txikienak zaintzeko garaian, eta baita menpeko laguntza edo menpeko egoeran dauden pertsonak zaintzeko garaian entzu. Etxeko txikienak zaintzeko garaian, 15 urtetik berako gaztetxo eta aurrez ari gara, emakumezkoek bere ohizko lanetik aparte beste 5 ordu gehiago behar izaten dituzte, edo sartzen dituzte. Eta gizonezkoek berriz, 3 ordu. Eta beste familia egoera batzuetan mendeko pertsonak dauzkatenean etxean, laguntza behar dutenak, emakumezkoek bataz beste 2,3 ordu gehiago eskaintzen dizkiote lan horiei, eta gizonezkoak 1,5 ordu. Eta datu hori begiratuta, bai? Bai, batira, eskema lehen aipatzen genuena. 4 urtetan ez dela aldatu esan duzu Iro, ez dakigu. Nola jarraituko duen honek, egia esan? Eta kontuta hartu behar dugu estatistikari buruz ari garela. Alegia 5 ordu 3 esaten denean, etxe batzuetan, emakumezkoak askoz ordu gehiago sartuko dituela, gizonezkoak bat ere sartzen ez duen kasuan. Eta ni galdetuko nuke gizonezkoen 3 ordu horiek emakumezkaren 5 ordu horien barnean dauden ala aparte diran. Gizona igual dago emakumearekin da kontabilizatzen ditu 3, baina Andreiakin dago. Hori de. Baina gauzak mobidu engie. Bai, ezkorrez gara jarriko. Baina nire eitzen nik ez dut ikusi hautzek entzen. Ez dut ikusi etxien. Ezetan, bez. Gu gara generazio hori, Bueno, ni basarriko naz. Da, basarri jemitxet. Nik uste dut pausu hori eman duena. Bai, gaur generazio. Transizioa gaztetan harrapatu dintuena behintzat eta sorionez emakumen eskubideak aldarrikatzen hasi zen garaia, geu izan ginen. Dana dala, Jaime, gauzetxo bat ezagut, Bai. Nik gaztetan, gu gauzak 3 mutil da 3 neskatanok hilaran. Da, nik mutile, da 3 arreban neusen jo nizua zen, Baserri zen, Ara, ama bieltzutzen, bueno, juen gazein joan. Hori horrelako familietan eta baserria. Eta arreba bat, asko mobitzen zuen, da tikitakan barruen sartu eta arboli lotu iten izan. Ai, ama. Arboli lotu. Hori bai, oin hori egin bat kartzela, bie. Gauzak aldatu die. Egozeik esutan, etxeko lanei buruzari gara, eta hauek dira datuak, eta gure redakzioa mitza sekulago zalaparta sortu duen kontua da. Gaur sekulako festa izan da redakzioan, eta gure adinekoen artean ere, emakumezko guztiek esan dute, etxean gizonezkoak oso gutxi egiten duen. Hala, eta guztiz ere, realitate zikintxua hau aldatzearen, honena da hauei begira. Bai, gure gazte hauei, bai. Gazte hauei begira, eta galdetzea gainera zer nolako ardurak hartzen dituzten etxean, ea nor bere ohea egiten duen. Hauek! Ea nor bere ohea egiten duen, hori batetik, eta gero... Zenbat egutzi duzue ohea eginda gaur, goizean? Galdetuko genuke etxetan, bai. Eginda, ondo eginda, Aizue, Balerdi, etxeko lanetan zer da gustatzen ez zaizuna, eta egiten ez duzuna edo lana ematen duzuna? Plantxa, bai, bagara behi. La espada? Berdin. Bai, berdin, bai. Plantxa, no Iron Man. Eta zuen bikotekideak egiten du edo egin gabe pasatzen zaete? Bueno. Aldalur. Neri gerrazak entzea, sukaldeko gerraza. Sukaldeko gerraza, Kasazpi. Eta... Nik plantxa, ennaz kapaz plantxetako. Ez, Aitortu dut ennaz. Sekule, ez, asina zinoz. Baina, hoi eiki, etxatan guztetan. Baina, hoi, ja, egunen biharziten joa eta...